Nolakoa izan behar du bideo bat nahi duzun hori kontatu ahal izateko? Zertan jarri behar dugu arreta? Adibidez, irudi narrazioa. Irudi gainjarriak hitz egiten ari zaren horretaz informazio gehiago eskaintzeko baliabide bat da. Sekuentzien fokalizazio geldoak lengoaia propio bat piztu dezakete. Eta hankak ere asko luzatzen zituzten, baina hala ere ez zuten haien helburua lortzen. Ez dugu zertan grafismo berdina erabili behar. Nahasketak aberatsak izan daitezke.